zegoxo hemen. Seguraldia proposa liburu bat irakurtzeko. Egia esan bai. Mikel, etorri! Ja, venga! Bilatzen ari naiz, jarraitu zuen. Zer ari da bilatzen? Ba ezaki, baina liburu potolo bat irakurrizunetik olala bil. Gomendio iruzkina, Bai. Gomendio iruzkina. Baina zer da hori? Ba, zuk liburu bat irakurtzen duzu, eta gero liburu hori gomendatzeko, ba, gomendio iruzkin bat egiten duzu. Baina idatziz? Idatziz, dantza formatuan, ilustrazio bat egin dezakezu, zune dezu moduan. Formatu askea da. Hori da, hau dago liburuari bun barruan, bale? Bai, noski. Baina adibidez orduan, balio du nik egindako liburuaren kuadronek? Noski balio dula, baina ze polita, Amaia. Oso polita, bai? Oso polita. Baina, eta erabilietek adimen artifiziala? Ez. Ah. Claro, hemen nik dut galdera oso sakon bat. Guk parte hartu dezakegu? Mikel, guk parte hartu dezakegu? Hombre, nik parte hartu dut, baina orain konturatu naiz 12 eta 18 urte bitartean dela, eta pixkatzarrago bera. Topatu dut hau. Kontutan neuki, euskerazko liburu baten gomendi izan behar dela. Bai. Edo euskeraz itzulitakoa. Hori da. Aurrek urtean, 87 parte hartzaile egon ziren. Ez da gutxi? Beraz, hau entzuten ari bazarete, jarri pilak, zebantxe bertan gomendioak egiten hasi bertzate edo liburu bat irakurtzen behintzat euskeraz. Lehenengo gauza, EPEA. Mikel! Azaroak hogeirako. Azaroak hogeirako. Vale. Sariak, kriston sariak daude. Nik uste dut Mikel horregatik dagoela aztoratuta, baina, klaro, berak ez du jaso saririk. Zuek bai. Zeintzu dira sariak? Lehenengo sariak, lortu ditzazke 4 sarrera Portaventurara juteko. Zesatezu! Edo 10 lagunekin jun gaiteke belauntzi batean ibilaldian. Kuadrilla osoa? Edo sormen materiala lortu dezake. Beti behar da sormen materiala. Eta bigarren premioa? Bigarren saria jasotzen dunak ere, sormen material gehiago. Behar dugu sormen materiala, kuadroak egiteko, audioak idazteko, bidaltzeko edo dena delako egiteko. Bai! Eta gero dago gazte saria, bai, hor iraziko dute abentura txango bat. Izan daitekela edo Grisar Irlandera edo escape room bat. Baina zeintzuk dira gazteak? 12 eta 14 urte, mierda niz. Oso aukera ona. Eta hori gutxi bali. Esan digute, pinganillotik, EAEko 4 liburutegitan, EAEko 5 liburutegitan saioak egingo direla, orientatzeko, informatzeko, laguntzeko gomendio iruzkin hauek egiten. Aurrez aurreko saioak izango dira? Bai. Ostras, eta hortara jun gaitezke? Nik espero dut hortara junalizatea. Imaginatzen de jungo gerala. Bale, baina gauza bat aztu zaigu. Hemen, importanteena. Zer egin behar da izena emateko? Web horriko galdetegia bete. Ez dakit nago. Web horriko Galdetu irakaslei. galdetegia bete. Ez dakigu. Liburuari bum, webunean edo